Aixo, ni Beñat Escudero naiz, 20 urte ditut, Debakua naiz. Pentsaun aukera bat ematia lanbide heziketari. Iruitu zitzaiten egoki altzala, gustatzen zitzaizkiten gauza danak elkartu alzitulako. Asmau nuan, ze oso aberazgarri etorri zitzaiten lanbide heziketa hau, Eibarko ziklo hau, nola dinamika, praktika, jendeakin relazio asko, jendean aurrien hitz egin eta oso ondo, gainera gero aukera eman zian lanian egoteko. Gero ezinbesteko iruditzen zaitena da jarrera. Hartzen bat dezue gogoz eta zuen buruan sinisten dezu eta seguru segurtasunakin baldin bazatoztet eta segurtasun hori ikasten eta lortzen zijoazte, seguru nago aukeratzen dezuen lanbide heziketa. Oso ondo joango zaizuela, hasi kenik animatzen dizuet, onera etortzea.